Martintxo bizizan mendilen da gentilek bizitzien goizenan mendipuntan gentilek eta berak bizen bitartien txarie eta txaran zuaitz artetik, arbol artetik ikusten zituen garize behitzen da. Da gero, garize jote benien saltoka banak eta korda bakon behin, abarkan di batzu jantzik egun bie bala aratxe. Zeberak ikuste eban zelan ebeitien garize, zelan lantze eben, da beti zaintzen Martintxota. Baten junda, garize ikusi eban, garize jobi ebela, da junda abarkan di batzu, aiken abarka jantzik, da junda, sartu da, gentilen artien. Eta, klaro, gentilega mundizek eizien oso altu, oso mundizek, eta beratxik untikoe da, konturatu zinien gentilio ganeuen hartu eta bieldu eben. Baina berak abarketan garize egu eban, da, gero, kusanien atzera hausora, ere ni eben garize. Da, gero handik ez ezin eure garize egiten. Ze tartien hartu da, hartu ebarik eskurrek eta gaztainak, batez be gaztainak, baten zituela. Da, gero handik aurrera garize ebela, apurke gehitzen musila eta horako. Holako gauza pilo bateko. Ze politia ban hori puinen.